Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan gurekin platoan Xabi Lasa izango dugu. Bera Berriozargo udaleko zinegotzia da. Eta ondoren Nafarroa 03 plataformako kidea den Eider Garderekin hitz egingo dugu. Dena den, lehenago has gaitezen betiko edukiekin. Ikusitzagun gaurko efemerideak. 1787ko maiatzaren 28an Leopold Mozart konpositorea Wolfgang Amadeus Mozarten aita zena hil zen. Gainera, 1937an Alemanian Volkswagen automobil ekoizpenerako enpresa sortu zuten. Horretaz gain, maiatzaren 28an, baina 1960 urtean Pastora Vega aktorea jaio zen. Eta azkenik, gaurko egunez duela 3 urte, 2018an, Maria Dolores Pradera abeslaria hil zen. Ikusitzagun orain gaurko lerroburuak. 79 koronavirus kasu atzeman dituzten Nafarroan azken egunean Berriozar eta Zintronigon 5 kasu erregistratu dira. Nafarroak 11 kartel luzatuko du ostalaritzaren barnealdearen irekiera eta kultur ikuskizunetako edukiera 60%raino handituko du. Gaueko 12 eta 4:32 urteko giza semea hilda trafiko istripuan Baiona etorbidetik zetorren ibilgailuak harrapatuta, gidaria alkoholaren eta drogen eraginpean gidatzen zebilen. Uholdeak arintzeko gai diren Tuterako Nafarroko Unibertsitate Publikoko lorategiak Nafarroan drainatze jasangarriaren arrakastaren adibide dira. Nafarroko suhiltzaileek Iruñerriko 3 arroietan adierazlea jarri dituzte etorkizuneko erreskateak erraisteko. 40.000 euroko laguntzak deitu dira 2021erako mugaz gaindiko lankidetza jarduerak bultzatzeko. Ogasunak 151,3 milioi euro itzuli ditu 2020ko errenta kanpainaren epe erdia behin gaindituta. Sexu abusu jarraitu egiteagatik 11 urterako gartzelaratu dute Iruñerriko gizon bat. Datorren astean hasiko dira Jangoaz y Miranda kalearen eta Armada etorbidearen artean bidegorria lotzeko lanak, oinezkoen segurtasuna hobetuz. Iruñeko udala lanean ari da Sarasate pasealekua berrurbanizatzeko proiektu batean erdigunea eta zabalgunea lotuko dituen gune irisgarria irekia eta iragazkorra sortzeko. Iruñeko udala ikastetxeekin lanean ari da jasangarritasunari lotutako balioetan hezteko. Nafarroak Gaturi mugaz gaindiko proiektuan parte hartuko du gastronomian oinarritutako turismo helmuga bakarra sortzeko mugakide diren eskualdekin. Zine klasikoa, gaur egungo zinea, Los ojos sin rostro filma Kondestableko Zibiboxan maiatzak 29an arratsaldeko 6:00 aintzinera. Iruña berdea da udaberria, gimnasia atari zabalean egiteko proposamena hiri gimnasioak eta ingurunea konbinatuz. Larunbatean goizeko 10:30 hitzorduan Milagrosako Orfeoiaren parkean. Nafarroan berriz altxa herri dinamikarentzako Roten 13 taldeak grabaturiko bideoklipa estrenatu da gaur. Abestia Noain deitzen da eta orain 500 urte eman zuen batalla aitzakia hartuta grabatu egin da. Asteburuko agenda errepasatzen jarraituko dugu. Gaur Rafa Ruedaren kontzertua egonen da arratsaldeko 7:00 Katakraken. Gainera, gaur ere Txuma Flamarikeren kontzertua egongo da arratsaldeko 8:00 Burlatako kulturetxean. Bihar bestalde, goizeko 10:00 David Castrilloren eskutik neurohezkuntza tailerra eginen dute Kaldereria 11an. Horretaz gain, biharko goizeko 12:00 eta 3 urtetik gorako haurrentzat ipuin kantariak izanen dira Zabalguneko Zibiboxean. Bihar eta goizeko 12:00 baita ere, Atxepatik Aunitzurtez kontzertua eskainiko du Katakraken. Horretaz gain, larunbat arratsaldean, hau da biharko 5:30, monotipia sormen lantegia eginen dute Sanduzalaiko Zibiboxean 6 eta 11 urte bitarteko haurrentzat eta 2 euroko sarrerarekin. Larunbatarekin jarraituz, arratsaldeko 6:00 Musas Ifusasek ipuin kantariak eskainiko ditu Milagrosako Zibiboxean 3 urtetik gorako haurrentzat. Bihar, arratsaldeko 7:00 gainera ez dok ero antzezlanaz gozatzeko aukera izanen da Atarrabiako kulturetxean. Eta agendarekin bukatzeko, bihar ere Afuren kontzertua egongo da arratsaldeko 7:00 Barañaingo kulturetxean. Gaurko komunikabideen azalak aztertzen jarraituko dugu.
Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularrak dioenez, Nafarroak Europako turismo eta gastronomia eremu bat sustatu du beste 4 eskualdeekin. Argazkian, 2 urteko atzerapena duen bidegorria nabarmentzen du. Horretaz gain, Osasunako bazkideek asanbladaren hautapena nabarmentzeko mugimenduak abalatzen dituztela azpimarratzen du. Gainera, kultura sektorean deseskaladaren aurrean optimismoa eta zuhurtzia aldarrikatzen ditu. Bestalde, PSNek Kongresuan berretsi zuen euskararen ofizialtasunari uko egin diola jakinarazten du gaurko azalean. Baita Navarra Sumak PSNren epeltasunarekin itzalpeko bidesaria defendatzen duela ere. Kiroletan, Xotak elitean jarraituko duela aipatzen du, Movistar Inter taldeari 3-1 irabazi ondoren. Eta amaitzeko, Elia Barcelok, Pamplona Negran, aurrekiko abusuak salatu dituela nabarmentzen du. Diario de Navarrarekin jarraituko dugu. Titularrak PSOEren kezka nabarmentzen du, indultuen barne errefusiengatik. Argazkiaren bidez aldiz, Iruñean 45 botilloi puntu daudela jakinarazten du. Gainera, 57 urteko hildako batek eta 83 positibok joera hautsi dutela ere azpimarratzen du egunkari honek. Bestalde, erteen luzapenak 7.000 nafar ingururi mesede egingo diola aipatzen du. Baita Gipuzkoak kamioiei Donostiako autobian kobratuko dietela ere. Horretaz gain, Elgek erretiro adina bizi itxaropenarekin lotzeko eskatu duela ere jasotzen du azalonek. Kiroletan, Osasuna Magnak golak sartu eta kategoriari eusten diola azpimarratzen du. Gai aldatuz, konpromisarioen batzarrengatiko epaiketa epaiaren zain dela jakinarazten du. Eta azkenik, emakumezkoen Osasunaren kapitainak hitzordu handiaren aurrean nola aurkitzen diren jasotzen du. Gararen azala aztertzera pasako gara. Titularrak dioenez, adituek agerian uzten dute kartzelak gaixotasunak handiagotzen dituela. Argazkian, Ernaiko agerraldia irudikatzen du eta EAJari arreta desbideratu nahi izatea egotzi diola aipatzen du. Azkenik, Arabako deseskalada azkartuaren gaineko arreta ukituan ere jartzen du arreta gaurko garak. Berriarekin jarrai dezagun. Macronek Frantziak Ruandako genozidioan izandako erantzukizuna onartu duela dio titularrak. Argazkian, ernai salatzearen defentsan agertu dela nabarmentzen du. Bestalde, Hendaiako eta Irungo Harrerasareko 2 emakumeri eskaintzen die tartea azalean. Horretaz gain, SARS-CoV birusaren kutsatze datuen beranzko joera apaltzen ari dela jakinarazten du. Eta amaitzeko, EEPek Macroni eskutitz baten bidez konstituzioa aldatzeko eskatu diola azpimarratzen du. Eta Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia, Iruñean 32 urteko gazte bat zendu dela da, auto batek harrapatuta. Horretaz gain, Nafarroa Berriz Altxa ekimenak jadanik abestia duela jakinarazten du. Eta azkenik, Alde Zaharra ekimenak eta SOS arrazakeriak lan esplotazio kasuak ekiditeko bitartekoak eskatu dituztela nabarmentzen du. Asteburuko eguraldiaren iragarpenarekin jarraituko dugu. Gaur, tenperaturan ez dago erabera handirik izango, baina hodeiak ugaritu eta ezegonkortasuna handitu egingo dira. Temperatura altuenak 20 gradutik gorakoak izango dira kostaldean eta 25 gradutik gorakoak barnealdean. Zeruan hodei gehiago ikusiko dugu. Goizean erdimailakoak eta goi hodeiak eta arratsaldean trumoi hodeiak. Arratsalde amaieran eta gauean zaparrada trumoitsu batzuk bota ditzake, batez ere barnealdean. Araba mendebaldeko eta Bizkaia hego mendebaldeko zenbait lekutan zaparrada handiak bota ditzake. Haizea aldakor eta ahul ibiliko da eta arratsaldean ipar-ekialdekoan nagusituko da kostaldean. Bihar, larunbatean, hodeiak eta urdinguneak izango ditugu. Goizaldean eta iluntzean hodeiak ugariagoak izango dira eta ez da baztertzen zaparradaren bat edo beste botatzea, baina orokorrean ostarte ugari izango dugu, batez ere hegoaldean. Kostaldean, behe-hodeien tarte hodeitsu gehiago izango da. Temperatura apur bat jaitsi egingo da, bereziki kostaldean. Ipar mendebaldeko haizea eta iparraldekoa nagusituko dira. Eta igandean, giro eguzkitsua izango dugu orokorrean. Hodeiak ere izango ditugu, baina ostarte zabalak nagusituko dira ia egun osoan.
Temperatura altuenak 20-22 gradu ingurukoak izango dira kostaldean, eta barnealdean 25 gradu ingurukoak edo zertxobait altuagoak. Nafarroa hegoaldera baliteke ezegonkortasun pixka bat iristea eta zaparrada isolaturen bat botatzea. Orain Berriozargo udaleko zinegotzia den Xabi Lasa etorri da platora, memoriaren asteari buruz pixka bat hitz egitera. Kaixo, Xabi? Egunon. Zer moduz? Ongi. Bueno, Berriozarren ez, egun hauetan memoriaren edo oroimenaren astea ospatzen ari zarete, ospatzen edo egiten, ez? Eta hori da. ze jarduera ari dira egiten aste honen barruan? Bueno, pues jarduera nagusi 3 dira. Atzo izan zen lehenbizikoa, hitzaldi bat Fermin Ezkietak emana, eta izenburua zuen Ezkabako ihesaldia, bakizue, 1928an, justu maiatzaren 22an gertatu zela, eta, bueno, oso gertakari ikaragarria izan zen, pile gauza gertatu zen, baina zenbaki bat emateagatik, pues, 800 lagun ihes egin zuten, 800 lagunek ihes egin zuten, eta horietatik 3 besterik ez, Iraun zuten bizi. egiaztatuta daude, askatu zirela, edo Frantziara pasatu zirela, eta, bueno, Hendaiako konsulatuan, Republikako konsulatuan aurkeztu zirela. Badago beste hipotesi bat, eta horrek dio, justu atzo horretaz hitz egin genuen, ilustratu zigun Ferminek, eta errantzigun balitekela beste bat egotea, Azagrako seme bat, gazte bat, garai hartan, eta, bueno, nahi baduzu gero, kontatuko dizut edo berak. Bueno, pues hori, zenbaki batzuk emateagatik eta 800 ihes, persona ihes egin, 3 iritsi, eta 200 pasa erail. Afusilatu gehienak, eta beste modu batez beste batzuk. Orduan, Europako historian gertatu den ihesaldirik gogorrena, zenbakitan. Bai, ihes egin zuten kopuruagatik, eta baita hildakoen kopuruagatik. Eta zoritxarrez, isilean pasatu da, historian zehar, orain hasi gara. Hemen Berriozarren 2015an ireki genuen Espartzetako fosa, zuloa. Han 5 lagun aurkitu ziren. 5 lagun, bere momentuan, justu ihesaldia gertatu zen maiatzaren 22an, 23an harrapatu eta fusilatu zuten. Pasatu ziren urteak eta hamarkadak erabat isilean, berriozartar zaharrenek ezagutzen zuten, baina ez zuten deus erran. Batzutan ez da emazteari ere. Gero, hoien seme batzuek azkenin kontatu ziguten. Nolabait askatasun hori behar zuten, eta hori esker, testigantza hori esker, ireki genuen fosa hori, eta, bueno, movida hasi da, ez? Azken urteotan berreskuratzen ari da, oroimena berregiten ari da, eta garai batean gertatu zena, benetan ezagutzen ari da. Ia 100 urte pasata. Orduan, atzoko hitzaldia pixkat. Hori izan zen atzoko hitzaldia. Gertakariari buruz, eta baita ere teoria horri buruz agian 4. pertsona. Hori da. Ferminek oso hitzaldi interesgarria eman zigun, eta lehenbiziko partean ihesaldiaren gorabehera guztiak kontatu zizkiegun, oso ilustratzaile ona izan zen, gainera diapositibekin, eta aipatu behar da, aforo kontuengatik, sarrera mugatua zela, 40raino justu edo ezen iristen aforoaren kopurua eta beteta zegoela. Orduan, horrek badu bere arrakasta gaur egun Berriozarren. Eta, hori lehenbiziko partean, berak ongi azaldu zigun, zer gertatu zen, nolakoa izan zen ihesaldia,
oso ihesaldi berezia izan zen, zeren ez zuen kanpoko laguntzarik izan, dena montatu zuten barrukoek, barruko batzuek. Gehienek ezekiten ez da ihesaldia egingo zen ere. Berak zioenez, seguraski 50-tik ezen pasako ihesaldia egin behar zutenen kopurua, bai? Gainerako guztiak, bapatean, igande gau batez edo arratsalde batez, aurkitu zuten ateak irekitzen zizkiela. Eta aukera bat egin behar zuten momentu horretan, edo angeratu, edo ihes egin, ezekiten oso ongi nora. Bazekiten Frantziara iritsi behar zela, baina, gehienak ez ziren Nafarrak. Gaztelakoak, Galiziakoak ziren gehienak, bai? Nafarrak uste dut 12 besterik ez ziela. Orduan, hautatu behar, angeratu oso bizi baldintza txarretan, seguraski epe luzera hilko ziren, gehienekin gertatu zen bezala, tuberkulosiak jota gehienak, edo ihes egin, jakinda, harrapatzen bazituzten, hain segur, fosilatuko zituztela. Bueno, pues, han zeuden 2000 horietatik, 800-ek, eren bat, gutxi gora bera, erabaki zuten ihes egitea. Eta ihes egin zuten horien artetik, 200 pasa, hil. Eta, bueno, atzeko hitzaldiaz gain, ze beste jarduera ere dituzue? Bueno, pues atzo izan zen nolabait azalpen, historia, kontakizuna, eta gaur izango dugu musika, bai? Arratsaldeko 6:30 hemen, udaletxe parean, Euskal Herria plazan, kontzertu bat, lehenbiziko partean, 2 parte izanen du, lehenbiziko partea klasikoagoa, oso polita baino klasikoagoa, emango du Fermin Valentziak, oso ezaguna da, berak oroimena berreskuratu du kantuaren bidez. Nork ez du ezagutzen Maravillas adibidez, edo El Alto Loiti, edo horrelako kantu, ez? Bueno, nire adinekoentzat oso adierazgarriak, eta uste dut, belaunaldi gutxi edo pixka gazteago diren horientzat ere, erranguratxoak direla. Ja, orain oso gazteak direnak, igual ez dute inbeste. Baina, bai. Bueno, gaur dute aukera, ez? Ez dagoetzeko bestela. Hori lehenbiziko partea, eta bigarrena izango da ustekabe bat, Berriozarko kantore bat, ezin dut izena aipatu oraindik, baina ustekabe oso polita eta harrigarria izanen da. Eta beti ere memoriarekin... Beti memoriarekin lotuta, norbere estiloa, lehenbizikoa klasikoago, bigarrena rockeroago, baina, bueno, ja ez dut gehiago. Hortik doaz kontuak. Eta, bueno, bihar ere ez, ibilbide baten... Bai, eta bihar nolabait gure aste honetako ekitaldirik importantena, bai? Bueno, badakizue gertakariak ez ziela bakarrik irudeminean gertatu, benetan gertatu ziren, eta gauzak paisaiarekin lotuta daude. Orduan, Berriozarko udalak antolatu du memoriaren ibilbidea deitzen dena. Hau da, ihesaldiarekin eta beste gertakari importanteekin, beti ere Ezkabako presondegiarekin lotuta, montatu da ibilbide bat, 12 mugarri dituena, eta mugarri bakoitzean toki horretan gertatu den zerbait aipatzen da. Bueno, pues lehenbiziko mugarrian, adibidez, Eskola Zarra. Eskola Zarra aipatzean, ihesaldia gertatu zen maiatzaren 22an. Bueno, igandean. Egun horretan bertan harrapatu zituzten batzuk Artikan. Eta Berriozarrera ekarri. Zergatik Berriozarrera ekarri? Ezkabako gotorlekua Berriozarko terminoan, udalerrian zegoelako. Orduan hona ekarri, haiekin zetorren Ainzuaingo apeza, konfesatu zituen, maisuaren emazteak afaria prestatu ziren, pasa zuten gaua eskolan, preso, 5 horiek, eta biharramunean, goizentian, eraman zuten Espartzetara. Espartzeta da termino bat, Berriozarko toki bat, Aldezarretik gora 300 metrora, mendian sartuta, eta han bertan berriozartar batzuei zuloa eginarazi eta afusilatu zituzten, eta bertan lurra eman. Hor egon dira, 80 urte gorpu horiek, lurperatuak, batzuek bazekiten, ja
lekuku zuzenak hileak zeuden, baina bere semeek ezagutzen zuten historia, haiek kontatua, ez? Eta azkenien horiek kontatu ziguten, eta 2015ean berreskuratu ziren gorpu horiek. Bueno, historia, lehenbiziko mugarria eskola zarra da, makinistaren etxea, makinista da etxe bat Berriozarko auzo zarrean dagona, eta, gotorlekoa egin zenean, noski ura eraman behar zen, nola egiten zen hori, nola eraman araño ura, edateko, pentsazazu zema jende zegoen, hori egin zen Berriozarren bertan, auzo zarrean zegoen sorburu batetik, ura hartu, han, sorburuaren gainean etxea eraiki, oditeria sistema baten bidez eta ponpatze sistema baten bidez, garai batean lurrun makinaren batekin funtzionatzen zuena, bombeatzen, bultzatzen zuten ura goraino, egin zuten oditeria sistema bat behitik goraino. Zulatu zuten mendi osoa eta hor hodi handi baten bidez eramaten zuten ura. Bueno, hori gertatu zen eta sistema hori handago, urez beteta, badugu arazo bat eta etxe hori ez dela udalarena, ez da herritarrena, baizik eta militarrena. Sortzez militarrek sortu zuten eta gaur egun jabetza militarrena da. Guk eskatu diegu, etxe hori guri emateko, baina momentuz ezin gara sartu. Bakarrik kanpotik egin. Hor dago beste mugarri bat. Gero uraren bidea ere beste toki bada, zer gertatu zen. Eta uraren bidea erabiltzen zen, garai hartan, gotorlekuan, Berriozarko preso bat zegoen, etxarte familikoa. Eta egunero joaten ziren emakumeak araño, bazkaria ematera, arropa ematera, berriak kontatzera. Hori zen emakumeen bidea ere. Eta han egiten da aipamen bat, ez bakarrik emakume horiek Berriozartar horri bisita egiten ziotenak, baizik eta pentsa zenbat jende, zenbat emakume joaten ziren bisitan, Iruñetik, Artikatik, Berriozartik, mendian gora, astean behin, janariak eta gauzak eramatera, hemengo albisten berri ematera, hori guztia, eta sostengu moral bat ematera, ez? Hor egiten da aipamen berezi bat emakumeei eta oso polita da. Gero esparzeta, ez dizuet kontatuko denak, 12raino, denak, tokiak eta historia lotuta. Eta horrek nolabait bi helburu betetzen du. Alde batetik, persona batek nahi baldin badu, zer egiten dut? Nahi dut gaur naturarekin zerbait egin. Nahi dut paseo bat eman, nahi dut mendira joan. Hemen Iruñe ondoan badu toki bat. Eta 3 orduko paseoa da, egiten da, iristen da gotorlekuraino, mantxo joan ez, Eta gero, Antxoain, Artika, aipatu behar da, Antxoaingo udalak eta Berriobeitiko udalak ere parte hartu dute iniziatiba honetan eta laguntzen dutela. Orduan, nolabait, lan gehiena Berriozarrek egin du, baina besteek ere bere laguntza ematen dute eta bat datoz egindakoarekin. Orduan, hori guztia, eta orduan, 3 orduz, paseo polit bat ematen alda eta ikusten da hemengo natura. Gainera orain primadera eder honetan biziki disfrutatzen da, ez? Baina horrekin, bigarren helburua da gogoratu paisaiak baduela ere historia. Eta historia oso konkretua. Eta orduen ikasten dugu, bide hori eginez, zer gertatu zen han. Oso mugarri bakoitzen kartel bat batu da, euskaraz, gaztelaniaz eta dialekto anglosajoiaz. Hau da, ingelesaz ere, pilekoek ikas dezaten. Eta kanpotarrek ikus dezaten pilez pai, nola da, paiko. Ingelerako eredukoek ere, eta kanpotarrak, zen Berriozarrera askotan hemen autokarabanen eremura, etortzen die batzuk, eta justuan aipamen bat jarri dugu. Orduan, norbaitek nahi badu zerbait egin, hala, hor. Eta gainera, ingeleraz irakur dezake gertatu zen guztia. Argazkiekin eta ibilbide osoarekin. Orduan berez, ibilbide hori bihar ez inauguratzen duzuen, nolabait? Bihar, bai. Egingo duzue ibilaldia berez? Bai. Goizeko 10etan hasiko da Auzozarrean, handa abia puntua,
bueno, alkateak hitz eginen du, predikoa botako digu, eta ze gauza galanta egin dugun, ederra egin dugun, aipatuko digu. Eta, bueno, denak gonbidatuko gaitu, ibilaldia ematera, eta gero joanen gara, hori, Via Crucis bide gurutzean bezala, edo gurutze bidean bezala, geltokiz geltoki, hori geldialdiak egiten, eta gertatu dena kontatzen eta azaltzen. Bueno, eta berez oso garrantzitsua ez, Berriozargo herritarrentzat, baina agian kanpokoentzat ere izan daiteke. Nik uste dut hau zerbait importantea dela Nafarroa osoarentzat, bereziki Iruin herriarentzat, ez? Ezkabako gertakariak ez dira herri baten ondarea, baizik eta gizarte baten ondarea, herri bere zentzu zabalenean baten ondarea. Horren ibilbidea ez, markatuta egongo da ere erresa jarraitzeko. Bai, marrak dira txuri eta berde. Primeran. Orduan, norbaitek ez ezkabara igo nahi badu beste modu desberdin batez, eta memoria, ez, edo toki bakoitzan zer gertatu zen ikasiz edo jakinez. Hori da. Hortxe, aukera. Orduan, bueno, eta Berriozarren urtero egiten duzu, hau memoriaren astea, ala nola? Bueno, aste formarekin nik uste dut hain lotuta ez, baina beti egin dira gauzak. Jardura desberdinak puntualki, ez? Bai. Normalean gauzak egiten dira maiatzaldean. Bueno, alde batetik dugu beti maiatzaren 22an edo 22aren hurbileneko igandean Txinparta elkarteak egiten du iesaldiaren gogorapen ekitaldia, gotorlekuan bertan. Baina, hau da beste gauza bat, diferente. Aurten, koinzitu da, iesaldiarekin lotu behar dugula. Datorren urtean, badugu beste proiektu bat eta ez dut zerikusirik iesaldiarekin. Datorren urtean, oroimenaren astea, hain segur izanen da, Berriozarko hezkuntzari buruz. Hezkuntza, zeren justu eskola zaharra eraiki izenetik 100. urtea betetzen da. Eta oso historia politek daude lotuta Berriozarko hezkuntza publikoaren eta pribatuaren arrimura. Horren berri emanen dugu. Orduan badaude oraindik gauza asko deskubritzeko Berriozarri. Bueno, bukatzeko, ez dakit ez, zerbait gehiago aipatu nahiko zenukeen, ala mezuren bat bidali? Bueno, mezurik importantena animatu berriozartarrak eta inguruko lagun guztiak, bereziki berriobeitikoak, antsoaingoak, hau da, garai bateko antsoaingo zendea osatzen genuen herritarroi gaurko kontzertuan eta bereziki biharko ekitaldian parte hartzera, noski, eta denok izan, oraindik ere gure memoria berreskuratzea oso importantea dela. Ez gertakari pasatu batzuk balira bezala, baizik eta jakinda gure herriak erroak dituela. Eta erro horiek batzutan politak dira, baina beste batzutan ere sufrimenduzkoak dira. Eta horrela gara, eta horrelakoa gara, hain zuzen ere, horrela egin gaituzterako gertakari horiek. Orduan, gogoratu eta ezagutu behar ditugu. Nor garen jakiteko. Mila esker. Tortzagatik eta honen berri emateagatik. Bale, zueri, nahi duzuen arte. Hori da. Udalerrietako albisteekin jarraituko dugu. Atarrabian, futboleko udalaren kirol eskolan datorren ikasturteko izen emateko epea gaur amaituko da. Bestalde, bihar kulturetxeko antzokian arratsaldeko 7etan ez dok ero antzerkia egonen da euskaraz eta 10 euroko sarreraren truk. Eta hurrengo igandean, EO antzerki ikuskizuna arratsaldeko 8etan. Emakume bat, infinitua, zientzia eta bihotza baturik antzerki eta poesia ikuskizun dibertigarri batean. Musikak, keinu antzerkiak, bideo-proiekzioek eta zuzeneko emisioek oso esperientzia berezia eskaintzen dute. Sarrerek 4 euroko prezioa dute txarteldegian eta 3 euroko interneten. Zizur nagusian, udalako padel ikastalo trinkoak prestatu dituzte abonatuentzat. Ordubeteko 5 saio eginen dira, astelehenetik ostiralera eta 7 txandatan emango da. Txanda horietako bakoitzak 4 ordutegi eskainiko ditu.
Ziurrenik goizekoak haurrak izango dira, 7 eta 14 urte bitartekoak, eta arratsalekoak gazteak eta helduak, 15 urtetik aurrera. Eskariaren araberakoa izango da. Haurrentzako ikastaroen prezioa 35 eurokoa izango da, eta gazte helduentzako ikastaroarena 50 eurokoa. Izen emateak maiatzaren 31 arte egin daitezke online, kirol mostradorean, ala telefono bidez. Eta horretaz gain, ekainean, haurrentzako igeriketako ikastaro trinkoak antolatu dituzte ohitura hezkuntza zerbitzuarekin. Ohitura hezitzaile zerbitzuak eskolak hasi baino 15 minutu lehenago haurren igeriketako ikasleak jasotzen dituen eta amaitu eta 15 minutu geroago itzultzen dituen pertsona da. Arropaz aldatzen laguntzen duena eta aldagelan autonomiaz jarduten irakasten diena. Ekainaren 14tik 25era emango da ikastaroa, 30 minutuko 10 saio dira. Astelehenetik ostiralera 2 astez igerileku estalian. Igeriketa ikastaroaren prezioa 40 eurokoa izango da abonatuentzat eta ohitura hezitzailearen prezioa 20 eurokoa. Abonatu gabekoentzat prezioak bikoitzak izango dira 2 kasuetan. Izena emateko epea maiatzaren 31 arte egonen da zabalik online kirol mostradorean ala telefonoz. Eta Berriobeitin datorren astean euskara zikloa ospatuko dute. Udal Kultura eta Euskara Batzordeko zinegotziek zubiak eraikitzen leloa duen zikloa aurkeztu dute. Titulu horrek euskaldunei zein euskara ezakitenei zuzendutako zikloaren espiritua simbolizatzen du. Sonakai taldearen kontzertua da ziklo honetako plater nagusia, hain zuzen ere flamenkoa euskaraz kantatzeagatik ospetsu egin den taldea. Talde honek duen kalitateagatik gaur egungo musikaren panoraman erreferentzialtasun handia lortu dute musikariek. Hain zuzen ere, Sonakaik agerian uzten du musikak ez duela muga idiomatikorik. Musika kulturaren eta hizkuntzaren arteko zubia bihurtzen delako. Honetaz gain, eta bereziki publiko ez euskaldunari zuzendua, euskara maitatzen hasteko hitzak izeneko erakusketa antolatu da. Erakusketa honen helburua hizkuntza ezagutzen ez duten pertsonak euskarara hurbiltzea da. Hitz berezien esanahian oinarrituriko ibilbide poetiko baten bidez. Aurrekoarekin batera, euskarazko jarduera ugari ere eskaintzen dira. Horien artean, nabarmentzekoa da Oskar Estanga artistaren bertsolaritza musikatuan oinarritutako Gurerara ikuskizuna. Era berean, 2 ikus-entzunezko saio eskainiko dira. Iñaki Alforja zuzendariaren euskaraldiari buruzko biziprest dokumentalaren aurkezpena eta euskarazko film laburren laburbira gala. Aurrei zuzenduta, alde batetik, haurrentzako jolasen 2 saio izanen dira kalean, eta bestetik zikloari amaiera borobila emateko Zirika Zirkus konpainiaren hemendikara ikuskizunaren estreinaldia izanen da. Ekitaldi gehienak ekainaren 1tik 6 bitartean ospatuko dira, eta Berriobeiti zendeako hainbat herritan egingo dira. Jarduera guztiak doakoak dira eta informazio guztia udalaren webgunean ikus daiteke. Iruñarekin amaituko dugu. Aurreikuspenen arabera, Jango Hasi Miranda kaleko obrak datorren astean hasiko dira. Eskuhartzearen aurrekontua 57.950 eurokoa da, eta obra zibila zein semaforo aldaketak barne hartzen ditu. Labriteko ardatz jasangarriari dagokionez berriz, beharrezkoa izanen da aldez aurretik exekuzio proiektu bat idaztea eta ondoren obrak lizitatzea. Jarduketa horretarako 500.000 euroko partida bat dago erreserbaturik. 2 eskuhartzeak Navarra Suma eta Iruñeko udaleko sozialistak udaltaldeek 2021 baterako lortutako aurrekontu akordioari esker egin ahal izanen dira. 2 jarduketen xede estrategikoa bizikletaren erabilera eta oinezkoen joan etorriak handitzea da, eta autoaren neurrigabeko erabilera murriztea. Izan ere, 2020ko energiaren eta berotegi efektuko gasen isurketaren gaineko diagnostikoaren arabera, garraio motordunak isurketa kutsagarrien 47% sortzen du. Isurpen gabeko joan etorri aktiboak sustatzera bideratutako ekintza guztiak Go Green Iruña, energia trantsizio eta klima aldaketarako estrategiaren baitan daude. Baita Iruñeko hiri agenda 2030ean ere, zeinaren lehenengo xede estrategikoa Iruña berdea eta klimarekin engaiatua baita. Mugikortasun jasangarri, osasungarri eta inklusiboa izanik lehentasunezko ildo estrategikoa. Udaltzaingoak egindako zenbaketa baten arabera, Jango Hasi Miranda kalean, Bakearen plazaren eta Sarasate pasealekuaren arteko zatian, 500 oinezko baino gehiagok okerreko tokitik gurutzatzen dute
baluarteko plazaren eta saltoki handien ondoko espaloiaren artean. Kalean dauden bi oinezkoen pasabideen arteko distantzia dela eta. Oinezkoen pasabide berri bat egiteko beharra halaber, aukera bat ireki du bizikletentzako bide bat egiteko eta Armada etorbideko eta Jango hasi Miranda kaleko bidegorriak lotzeko. Proposamenak barne hartzen du baita ere, baluarteko plazako kalearen noranzkoaren aldaketa, zeinak Armada etorbidea eta Jango hasi Miranda lotzen baititu kotxeendako. Eta baluarte plazaren eta Iruñeko udal aurrezki kutxaren eraikin ohiaren atzealdearen artean igarotzen baita. Ibilgailu askok kale hori erabili izan dute bakearen plazako semaforoa saihesteko eta ibilbidea murrizteko, azkar gidatuz eta arriskuak sortuz plazaren eta etorbidearen artean mugitzen diren eta Armadaren etorbidetik kalea gurutzatzen duten oinezkoei. Irtenbide honek beraz, oinezkoen eta ziklisten segurtasun baldintzak hobetzen ditu. Horrela, kale horretara Armada etorbidetik sartu eta Jango hasi Mirandatik irtengo litzateke, eraikina inguratu ondoren. Oinezkoen pasabide berriak semaforoa izanen du, hala ibilgailuentzat nola oinezko eta ziklistentzat, eta ibilgailuen zirkulazioan garraio publikoak izanen du lehentasuna. Jarduketaren 47.950 euroetatik aurrekontuaren 100% semaforo aldaketak egiteko erabiliko da, eta gainontzekoa obra zibilerako zeina datorren astean hastea aurreikusita baitago. Mugikortasuneko batzordeak Labriteko ardatz jasangarri delakoari buruzko proposamen berri bat ere ikusi du. Proposamen horren bidez, modu eraginkor eta seguruan konpondu nahi dira joan etorriak egiteko moduak. Oinezkoen joan etorrietan eraginik izanen ez duen bidegorri bat sartuz eta txantreatik bigarren zabalgunera igotzeko zirkulazioaren garraio publikoa bultzatuz. Xedea alternatiba jasangarri eta eraginkorrak eskaintzea da, garraio bide jasangarriagoetarako aldaketa sustatzeko. Hau da, egun garraio motordun pribatuan egiten diren bidaien ordez, garraio publikoan oinez eta bizikletaz mugitzea, aukera osasuntsua baita erabiltzen dutenendako eta hiri osorako. Ez baitu kutsadura atmosferiko ez akustikorik sortzen. Bidegorriak bi auzoak lotuko ditu Juan Labritekoaren eta Amaia kaleen arteko bidegurutzetik Magdalena eta Irunberri kaleen arteko bidegurutzera arte. Labriteko aldapatik eta Berjelzubitik igaroko da, harik eta hego txantrea urbanizazioaren ertzeko bide berrian eraikitzen ari den bizikleta pistarekin eta halaber auzo barnean ibaiaren beste aldean dagoen Alemanes aldeko bizikleta pistarekin lotzeraino, ia kilometro eta erdi bateko ibilbide bat osatuz. Kaixo, Eider, zer modu? Kaixo, ondo? Bueno, zu Nafarroako 03 plataformako kidea zara, ezta? Eta biharko mobilizazio baterako deialdia egin duzuen. Konta iguzu pixkat zer dela eta den mobilizazio honetarako deialdia. Bueno, nik uste dut mobilizazio honek erantzuten diola pixkat ja 03an lehenengo ziklonetan dugun haserreari, ez? Urtea asko daramatzagu lanean 03aren duintasunaren alde, bai pedagogiko mailan, bai lan baldintzen inguruan, eta, bueno, gezurra dirudien arren, ez da inolako emaitzarik izaten ari, ez? Edo gutxienez, ez da gerturatzen guk nahiko genukeen emaitza hoiei, ez? Orduan, ezinbestekoa iruditzen zaigu kalera ateratzea beste behin ere. Bueno, hau da, duela zenbait urtetatik datorren kontu bat. Noiz hasi zen ez, egoera agian pixkat okertzen ala konplikatzen? Egia esan, egoera beti izan da txarra. Ez da inoiz bina izan, ez? Baina, bueno, egia da, iruditzen zaigula, Nafar gobernuak ez duela beharko lukeen konpromisoa adierazten ziklo honekin, ez? 2007an onartutako 03a regulatzen duen dekretuak ezartzen du hezkuntza ziklo bat garela, eta horrela arautzen du, horrela daude arautuak Nafarroako haurreskola publikoak, baina gerora praktikan ez zaio aitortzen hezkuntza kutsu hori, ez? Eta hori pairatu behar izaten dugu ratioetan, lan baldintzetan, eta egoera orokorrean, ez? Orduan, zeintzuk dira zuen aldarrikapen nagusiak?
Aldarrikapen asko ditugu, baina egia da fokalizatzen dugula pixka bat jasaten ari garen tratu txarrean, ez? Hainbat alorretan, ez? Alde batetik, ratioak ez dira bat ere egokiak kalitatezko hezkuntza bat eskaini ahal izateko, nolabait profesionalki, pedagogikoki ezin gara garatu, ze etengabe egiten dugu talka ratioen asuntoarekin, asko mugatzen gaituelako ere, kalitatezko hezkuntza hori gauzatzeko, ez? Bestalde, ikusten dugu profesionalki ere ez dugula aitortza hori hezkuntza departamentuan, ez? Bere garaian sortutako dekretu horren baitan, dekretuak lehenengo zikloa aitortzen digun bezala, titulartasuna, udal titulartasuna da haurreskolena, ez? Orduan, hainbatetan hezkuntza departamentuak udalen esku uzten ditu hainbat erabaki, eta eraberean udalek hainbat alorretan hezkuntzaren esku uzten dituzte hainbat erabaki, eta gu beti tartean gaude, ez? Eta orain, pairatu behar izan dugun konfinamendua eta historia guzti honekin, haurreskola asko oso minduta atera direla egoera honetatik, ze hezkuntza ekipo asko kaleratuak izan ziren, nolabait ikusten dugu egoera zailtzen denean, gu garela pairatzen dugu lehenengoak, ez? Hori alde batetik. Gerora, politikoki ere, nahiko gogorra izaten ari da, ez? Egia da, plataformak historikoki kontaktuak izan dituela alderdi politiko guztiekin, bai oposizioan eta bai gobernuan egon direnekin, eta bai hartu garela hauteskunde garaian, hauteskunde programatan oso politia geratzen dela 0-3a, eta 0-3aren inguruko konpromiso guztiak, baina gerora legegintzaldi pasatzen juten gara eta ez dira gauzatzen konpromiso politiko horiek, ez? Egia da, hainbat paktu egin direla oposizioko taldeen artean eta gobernuaren artean, bai aurrekontuak aurrera ateratzeko edo legegintzaldi batean beraien bozkak emateko, baina denborarekin ohartzen gara, denbora pasatzen uzten dutela eta ez direla gauzatzen paktu horiek, ez? Orduan, alde batetik oposizioari eskatuko genioke tinko mantentzea eskakizun horietan eta eraberean PSN-eri behingoan bete dezala hartutako akordio horiek edo konpromiso horiek, ez? Eta, horregatik ez, bihar 12 elkartuko zarete Iruñan, eta azken momentuko toki aldaketa bat egin behar izan duzu. Bai, zailtasun handiak izan ditugu, tokia hori delegaritzak ez zigun onartzen proposatzen dituen tokiak, eta azkenean, autobus geltokiko goikaldeko esplanada horretan izango da. Haurreskola asko elkartuko gara, 40 inguru, uste dugu oso potentea izango dela, ze oraingoan bai haserrea kalean ikusiko dela, ez? Jende asko gerturatuko gara, haurreskola asko egongo gara ordezkatutaan, eta, borroka honen amaieraren hasiera izan dadila. Hori espero duzu. Eta zein izango da biharko mobilizazioaren leloa edo? Haurreskolen duintasunaren alde da hartu dugun leloa, ze, egia da duintasun hitz horrek jasotzen duela bai profesionalen lan baldintzak, bai haurren bizi baldintzak, bai familienak. Orduan, duintasun hitz horrek nik uste dut identifikatzen duela asko gure borroka momentu honetan, ez? Orduan, familien babesa ere jasotzen duzu, Bai, familiako hartzen diraz nola gauden haurreskoletan, ez? Eta gure esfortzua kalitatezko zerbitzu bat eskaini ahal izateko zein den, eta zein mugakin aurkitzen garen etengabe, ez? Eta, azkenean, bere etxeko gauzarik kutxunena gure esku artean uzten dute, eta hor, gure artean konpromiso bat eta olako vinkulazio emozional bat egon badago, ez? Orduan, ezinbestekoa da guretzako familiak ere, bai. Baina gainera, askotan entzuten dugu ez justu fase hori, 0-3 tarte hori oso garrantzitsua dela aurren garapenerako. Bai, baina ez da, berez politikoki aitortza hori ez dugun bitartean, liburuetan, pedagogietan, idatzi daiteke asko, ziklo honen garrantziaz, baina kuriositatez da hezkuntza ziklorik prekarioena aldi berean, ez? Esaten ari gara bizitzako lehen 3 urteak garrantzitsuenak direla, persona bezala garatu ahal izateko, baina era berean da baldintza kaskarrenak dituen zikloare bai, ez? Orduan hori ere aldarrikatzera goaz duintasun horren inguruan. Azkenean kontraesanak daude hor. Bai, asko. Arrazoi. Aipatzen duzu ez, ratioen aldetik, Europako zenbait herrialderekin konparatuz, Nafarroan asko altuagoak direla. Bikoitzak. Bai, Europak haurtzaroaren arretarako
komisioak ezartzen du 0-1 urte bitarteko 4 haur izan beharko liratekeela hezitzaile bakoitzeko eta Nafarroan 8 dira. Era berean 1-2 urte artekoak Europan 6 gomendatzen da eta guk 12 ditugu, eta 2 urte artean Europan 8 ezartzen dira eta guk 16 ditugu. Orduan, ari gara bikoitzean lanean, ez? Eta oso zaila da hori kudeatzea. Nik askotan jartzen dut adibide berdina. Irudika dezakegu nola esaten, optimizoak izango bagenitu bezala, ez? Hori da duguna, azkenean, ez? Eta askotan bizkiak dituzten familiek zezailtasun eta zenbat laguntza behar duten, irudikatu dezakegu guk zezailtasunetan aurkitzen dugun gure burua, ez? Egoera honetan. Eta zergatik uste duzue ez dituztela zuen aldarrikapenak jasotzen edo erantzun bat ematen? Nik uste dut oinarrian ekonomikoa dela. 0-3 da ziklo merkeena eta diruz lagundu behar da. Ez dago besterik, eta horretarako konpromiso politikoa behar da. Ez da, hezkuntza konpromisoa gure aldetik, profesional mailan pedagogikoki hor dago, beraiek badakite. Badakite zenolako disponibilitate dugun guk pedagogikoki gai honetan inplikatzeko. Baina egia da, proposamen horiek edo lan pedagogiko hori ez bada diruz elikatzen, ez duela bilbiderik, ez? Nik uste dut soluzioa izango litzatekeela ekonomikoki behar duen aurrekontua ematea 0-3-ari, ez? Orduan, jarraitu beharriko bidea ez nahiko argi dago ere. Borondatea da falta dena orduan. Hori da. Borondate politikoa kasu honetan. Nik uste dut jendarte borondatea badagoela eta 0-3a nik uste dut ere emakumea lanmunduratze honetan sartu garen momentuan oso ohikoa denean, bikoteak daudenean, bai emakumezkoa, bai gizonezkoa lanean egoteak, horrelako eskolak beharrezkoak ikusten direla jendartean ere bai, ez? Eta denok nahi dugu berena, ez? Baina askotan esaten da aurreskola edo 0-3ak direla konziliaziorako, ez? Eta nik nerabeen ama naizela, unibertsitateak ere konziliatu egiten du, diot. Azkenean hezkuntza sistema osoak konziliatzen du, ez bakarrik 0-3a, ez? Eta askotan saiatzen dira nolabait hezkuntza kutsu hori kentzen eta zaintza kutsua besterik ez ematen. Eta gurea zaintza da oso maila altuan, baina badauka oinarri pedagogiko oso potentea ere bai, ez? Orduan, aitortza hori behar du 0-3ak ere bai. Orduan, biharko mobilizazio horiekin, zer da espero duzuen, agian oraingo hontan bai erantzun bat jasotzea? Ez dakigu erantzun bat jasoko dugun, egia da abenduan lortu genuela alderdi politikoekin eta plataformarekin bera, sindikatuekin ere bai, lan mai bat sortzea, eta azkeneko momentuan PSNek bertan bera utzi zuen eta boikoteatu egin zuen mai hori, eta agian hor sortu zen berriro beste haserre handiago bat, ez? Orduan, zer lortu nahi dugun? Zerbait aktibatu dadin, ez? Alde batetik aurreskoletako jendea zenbat garen ikustea ere, gure artean ere behar dugulako aitortza hori, gure autoaitortza hori, eta aldi berean, mezu bat Nafar gobernuari ez garela horrela gelditu behar. Hau aurrera doala, eta gerokoak ez ikusiko dugu zenolako ibilbidea daukan horrelako mobilizazio batek, eta momentu batean beste mobilizazio mota batzuk aktibatu behar baditugu, indarra dugula adierazi, ez? Ez dakit, ja ez bukatzeko, zerbait gehiago dago aipatzeko, ala zen mezu bidaltzea gustatuko litzaizuken? Gurekin ados dagoen guztia, gonbidatuta dagoela, biharko elkarretaratzera, eta aurreskolen duintasunaren alde izango zen ere mezua egia esan, ez? Edozein keinu, edozein gauza egiten dugula, balio dezala duintasun horren alde abiadura hartzeko edo pixkat bidea zabaltzeko, ez? Jende animatzea, parte hartzera animatzea. Primeran, mila esker, orduan Neider, gurekin itzulagatik eta tarte bat emateagatik. Zuei. Ongi izan. Berdin. Gaurkoz, hau izan da guztia. Orain, saioarekin bukatzeko, artearen ibilbidearen irudi batzuekin utziko zaituztego. Mila esker horregategatik eta oso ongi pasa asteburuan.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.